Politikaria naiz, emakume jator, ta ezagutzez nauenik, gaur ez dago inor. Presidentea naiz ni Nafarroko altxor, ta nita beste batzuk lanean hain gogor, batzuk ala nahi ez baina aldaketa dator. Kirol munduarekin nahi nuke jarraitu, bat 80 det mutil handi kaiku. Txapelketa hasi zen ta ez da amaitu, indarrez fuerte nabilala det jarraitu. Ta baietz finalean 3 garaitu. Ta baietz finalean 3 garaitu. Nire kirolaria ta ona benetan, Madrilen puntan nabil, aldeten denetan, baina ni ere nabil auzitegietan, ibili izan baina zer gertatu bueltan, nere lagunon baten argazki batzuetan, nere lagun on baten argazki batzuetan. Gure herriak nola baduen, 1000 izan ta izaeran, musikarian naiz bere hortan ta oso ona gainera. Soinuarekin ibiliza naiz, alde batetik bestera. Oso euskalduna sentitu izan naiz, baina ez dakit euskera. Oso euskalduna sentitu izan naiz, baina ez dakit euskera. Politikaria naiz, gainera ausarta, Madrilen ipini bet egundoko marka, sarri nabil besten minganik tiraka, ta gero auzitegian zen olako lata, 3 municipalen motorrak botata, 3 municipalen motorrak botata. Batak txuria, txapel txuriak, badauka 1000 etekin.